2, 3, 1, 2, 3. Hasi Azokara, Europa hegoaldean mugikortasun jasangarriaren eta energia metaketaren profesionalei eta enpresei zuzenduriko azoka da hau, lehenengo azoka, eta pozik gaude, oso positiboa izan delako jasotako erantzuna. Izan ere, gaur eta bihar artean energia garbien eremuko nazioarteko eta inguruko 70 erakusle baino gehiago eta 1500 profesional elkartuko zarete. Gainera hainbat arlotakoak, besteak beste, fabrikatzaileak, irtenbide hornitzaileak, klusterrak, erakundeak, unibertsitateak, teknologia zentroak. Mugikortasun jasangarriak eragile asko inplikatzen ditu, ikusten duzuenez, gure gizarteak mundu osoak duen, erronka nagusietako bat delako, eta irtenbidea guztion artean bilatu behar dugu. Hori uste du behintzat, Gipuzkoako Foru Aldundiak, azoka honetako bultzatzaileak, eta hain justu mugikortasun jasangarrian eta energia metaketaren traktore diren enpresa gipuzkoarrekin batera aldundiak estrategia bat landu du, eta estrategia horren ondorio Mubil elektromugikortasunaren zentroa da. El diputado general de Guipúzcoa nos va a hablar ahora, en unos instantes, de este centro móvil de electromovilidad que se acaba de presentar recientemente y que aspira a situar este territorio como referente en la materia. Y también nos hablará de Etorkizuna Eraikiz, que es la iniciativa que ha permitido que este centro sea una realidad. Zuekin, Markel Olano, Gipuzkoako diputatu nagusia. Ongi etorri, Olano jauna. Mila esker, egun on guztioi, niretzako plazerra da, azkenean Hemen eragile guztiekin, prentsarekin eta guztiok ongi etorria eta egitea, azkenean guretzako behintzat Go Mobility honek izugarrizko erronka suposatu duelako gure lurraldean eta aukera berriak eskaintzen dizkiolako baita ere, lurralde honi eta herri honi. Nik lehenik eta behin aipatuko nuke, azkenean, feria hau, ez, azoka hau guretzako behintzat, oportunitate bat dala dagoeneko egiten ari garena mahai gainean jartzeko. Ze hau ez da, bat-batean hasten dan azoka bat, zerotik abiatzen dena, eta honekin abiapuntu bat ez diogu ezartzen arlo honi, baizik azkeneko urteetan dagoeneko Gipuzkoan ja eta Euskal Herrian martxan jarri hartzen ari den estrategia oso baten konfirmazioa da guretzako Go Mobility, eta hori da niretzako aipamen importanteena. Dena dakigu mugikortasuna elektrikoa izango dela. Eta hori une honetan modu inzipientean ikusten ari baldin bagara, olatu handi bat dator, denak nahi dugu olatu horretan surfeatu, kokatu gure burua, eta kasu horretan guretzako behintzat importantea da, bai Euskadi eta nagusiki Gipuzkoa referentzi bat izatea arlo horretan, bai mugikortasun elektrikoan eta baita ere energia metaketa arlo horretan. Dagoeneko gu dauzkagu ahalmen batzuk eta ahalmen horiek ematen digute aukera referentzia izateko nazioarte mailan. Hori da gure helburu nagusia une honetan. Nik esango nuke baita ere, diagnostiko txiki bat eginez, ez? Bai autoak, bai trenak, bai autobusak, bai igogailuak, bai, ibilgailu industrialak, bai motoak, bai bizikletak, bai patineteak, danak daude une honetan elektrifikazio prozesu batean, ibilgailu guztiak, eta maila guztietan. Beraz, hemendik urte, epe ertain batera, ikusten duguna da parke guztia, ibilgailu parke guztia elektrifikatu egingo dela. Eta beraz horrek erronka bat eskaintzen dio, baina baita ere, nik esango nuke arrisku handi bat daukagula. Izan ere, une honetan Gipuzkoako eta Euskadiko, barne produktu industrialaren 40% dago lotua automoziora. Gipuzkoan, kalkuloa egiten gendun, gure 40ko barneko produktu, gordinaren, industria hori, esan dezakegu, erronka oso importante batean dagoela, besteak beste, ikusten dugulako ibilgailu arrunt batek orain arte, konbustioko ibilgailu batek motorrak 200 pieza dauzkala gutxi gora behera, eta aldiz ibilgailu elektriko batek 20 pieza edukiko dituela. Eta dauzkagu, gure enpresaren 40a piezak egiten, esan dezakegu, teknologia zaharkitu edo klasiko batentzako, eta denak ikusten duguna da horrek ekartzen dugula izugarrizko erronka. Eta egokitzen ez baldin bagara errealitate horretara, ekartzen du baita ere izugarrizko arriskua. Beraz hori da guretzako, analisiaren parterik importanteena. Estamos hablando, por lo tanto, de que Guipúzcoa y el conjunto del país, y yo diría que todo el mundo está inmerso en una situación que podríamos calificar de transición desde el punto de vista de tanto de la electromovilidad como de la acumulación de energía. Toda nuestra industria, toda nuestra movilidad está transitando, algunos más rápido, otros más lento, pero todos estamos en plena transición. Y Guipúzcoa está inmersa ya en esa transición. Se está produciendo un salto, y ese salto lo estamos llevando adelante las administraciones públicas de la mano también de la industria y del ámbito del conocimiento y del sector, digamos, de la ciencia y tecnología del territorio y del país. Nosotros estamos dando este salto en Guipúzcoa basándonos en tres principios fundamentales. El primero sería el principio de la especialización. Somos un territorio y un país pequeño, no podemos darle a todo y tenemos que especializarnos en aquello en lo que somos buenos. Punto primero, especialización. Punto segundo, excelencia. Todo aquello en lo que nos especialicemos tiene que partir ya desde el punto de vista del I+D, de un planteamiento de excelencia y de calidad en lo investigado y en lo que estamos innovando. Eso para mí es un principio fundamental en todo el desarrollo de los centros de referencia de Etorkizuna Eraikiz. Y el tercer principio para mí fundamental en Guipúzcoa es el de la cooperación, el de la colaboración entre los diferentes agentes. En la medida en que tengamos iniciativas, por un lado, que sean especializadas, que sean excelentes y también cuenten con una colaboración de todos los agentes, yo estoy convencido de que el país y también el territorio tiene una magnífica oportunidad para convertirse en un referente en el ámbito internacional en esta materia. Desde la perspectiva de Etorkizuna Eraikiz, nosotros estamos abordando la nueva agenda de política y social del territorio de Guipúzcoa. Y en ese contexto, desde el punto de vista de la competitividad de las empresas de Guipúzcoa, hemos puesto en marcha diferentes centros de referencia. Son 6 en total, uno ligado al cambio climático, otro vídeo a los contenidos audiovisuales, Adinberri al ámbito del envejecimiento, LABE dirigido a la gastronomía digital, CIUR al ámbito de la ciberseguridad y Mubil, que es el que hoy voy a presentar muy brevemente, es el referido a la electromovilidad y a la acumulación de la energía. Cuando nosotros pusimos en marcha Mubil, lo hicimos de un modo, bueno, pues, de un modo absolutamente conectado con el entorno de conocimiento e industrial del territorio de Guipúzcoa. Por lo tanto, es un proyecto que está hecho con y para las empresas del sector, los centros tecnológicos, las universidades, los centros de FP, las administraciones públicas, y también cuenta con un proyecto, un proceso de emprendizaje que lo que pretende es generar nueva economía, nuevas empresas. Estamos hablando, por lo tanto, de muchos agentes, tiene que ser una dinámica multiagente y, en este caso, Mubil va a generar una serie de recursos y también va a aglutinar las capacidades que tiene el territorio y el país en el ámbito de la electromovilidad y de la acumulación de energía. Guk uste dugu Mubilek daukan erronka guzti horretan, azkenean, Ficobako Go Mobility honek izugarrizko bultzakada emango diola. Gaur sektore guztiak hemen proiektu diferenteak ezagutzeko aukera ematen digu. 1500 profesionala izango ditu hemen mundu osokoak, eta hori aurkezleak esan zuen baita ere, hemen dauden 70 proiektu stand ezagutzeko, eta horrek emango dio aukera elkar ezagutzeko, kontrastatzeko, proiektu berriak ezagutzeko, eta batik bat enpresen ikuspegitik eta Gipuzkoako enpresen ikuspegitik apustu berriak egiteko. Hori niretzako funtsezkoa da. Go Mobilityk dauka enfoke nazioarteko oso importante bat, baina batez ere, nik uste dut, ez, nazioarteko referentzia horrekin ematen digun enfokea da gure lurraldean da gure herrian sektore guztiak apustu hori egiteko ematen digu izugarrizko aukera eta oportunitatea. Nik esango nuke, eta bukatzeko, Go Mobilityk argazki bat ematen digula, baina hau prozesu bat dela. Eta prozesu horretan aurrera pausoak ematen ari garela bata besten atzetik. Guk nahi dugu referentziazko zentru bat, Mubil izango da, guk nahi dugu polo bat eduki gure lurraldean, guk nahi dugu industria ezagutza zentru, unibertsitate eta ezagutza espazio guztiarekin kooperazioa martxan jarri, eta guk nahi duguna da benetan gure etorkizun industrialari eta ezagutzakoari aurre egin elkarrekin. Eta Go Mobility horretarako oportunitatea da. Por lo tanto, estamos hablando de que Go Mobility es una oportunidad, pues un reto, es un hito también para el territorio de Guipúzcoa, y estamos muy convencidos de que con este paso y con otros que se están dando y que se darán en el futuro, Guipúzcoa, sin ninguna duda, va a ser, junto con el conjunto de Euskadi, un referente en el ámbito de la electromovilidad y la acumulación de energía a nivel internacional. Hori da niretzako importanteena, hemendik aurrera guk ja sarreratxo hau egin ondoren hasiko dugu bisita, eta hemendik aurrera, Go Mobility martxan daukagu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, nagusi jauna, zuk esan duzu, hemendik aurrera, oraintxe agintariek azoka bisitatuko dute, eta gogoratu 11:00 azoka honen inaugurazio hitzaldia izango duzuela alboko pabiloian. Hor, Michael Liebreich, mundu mailako ikertzaile liderretako batek hitzaldia emango digu 20 minutu barru, beraz, han itxoingo zaituztegu. Gero arte.